esan gauzak kontatzea gustatzen zai gehiago irakurtea baino, baina haindu diraten gutuna irakurri behar dudala eta nik zintzo zintzak. Sozial imperialistei gutun irekia. Alferreko izango dut. Lehen mundu gerra hastear zela, Alemaniako SPD-ak, alegia alderdi sozialistak, nahiago izan zuen burgesia alemanarekin elkartzea eta alemaniar imperialismoaren alde gerra egin, errusiar langile klasearekin elkartzea baino. Leninek esan ziren, sozialista izenez, txauvinista izatez. Geroago, Soviet Batasunak Txekoslovakia inbaditu zuenean, Maok esan ziren, sozialistak izenez, imperialistak izatez. Ordurako baina, Txinak aspaldi anexionatuta zuen de facto independentea zen eta independente segitu nahi zuen Tibet. Horra, sozial imperialismoa. Herrialde bateko langile klaseak beste herrialde batekoa zapaltzen. Hori dugu sozial imperialismoa. Sozialistak esatez, imperialistak izanez. Euskal Herrian ere ugari zarete sozialismoa eta internazionalismoa ahotan duzuenok, baina Espainiar eta Frantziar sozial imperialistak zaretenok. Batzuk zuen bulego odolduetan gehienok kale lan zikina egiten Euskaldunon idiosinkrazia, kultura, hizkuntza eta ongizatea ondoratzen. Kolonialismoa alegia biztanleriaren imperialismoa praktikatzen duzue. Gure herrian bertan zapaldu, baztertu eta ordezkatu nahi gaituzue. Zuen benetako helburua lortzeko. Gu espainol, ala frantses, bihurtzea. Sozialismoaren idealak bihurrituz eta masen baldintzapen ideologikoaren monopolioa baliatuz, beste hainbat hamarruren artean, auzi sozialaren eta auzi nazionalaren arteko aurkakotasunari buruzko eztabaida zahar, antzu eta faltsua zabaldu duzue engainagarri. Konpondu beharreko arazo sozial ugari ditugu bai, emakumearen diskriminazioa eta haren kontrako bortizkeria, jaiotza tasa txikia, langabezia, gazteon lan baldintzak, pentsioak, etxebizitza, migrazioa, luzez egin ezake zerrendarekin, baina ez nauzue bide horretan katramilatuko. Hemen gaudenok ez gaituzuelako zuen maltzurkeriekin engainatu. Aspaldi erakutsi zigun Iñaki Aginagak ez dagoela disjunziorik arazo nazionala eta arazo sozialen artean. Arazo nazionala beste arazo sozial bat da, eta ez edonolakoa, larriena baizik. Arazo nazionala lehenengo konpondu beharreko arazo soziala da, beste guztien konponketarako markoa mugatzen duelako. Herri batek ezin ditu bere arazo sozialak konpondu, independentea ez bada. Agian, gure Iñaki baino Engels jauna sentituko duzue hurbilago zuek sozial imperialistok. Bada, ona zer idatzi zuen 1872an. 150 urte pasatu dira dagoeneko. Hau esan dagoeneko. Alegia, ona zer idatzi zuen 1872an internazionalismoaren eta imperialismoaren batera ezintasunaz. Komillak. Nazio konkistatzaile bateko kideek konkistatu duten eta menderatzen jarraitzen duten nazioari eskatuko baliote bere posizio eta nazionalitate espezifikoa ahazteko, desberdintasun nazionalak ezabatzeko eta abar, hori ez litzateke internazionalismoa izango.
Uztarriarekiko menpekotasuna aldarrikatzea besterik ez litzateke izango. Eta internazionalismoaren aitzakipean konkistatzailearen nagusitasuna justifikatzen eta betikotzen saiatzea. Horixe ikusten dugu egunero, hemen sozialista izenez dabiltzanak eta egunkarietan eta denean. Onaino, aipua. Askatasuna ez da irakatsi eta ikasten den zerbait. Askatasuna bihotzean bizi den irrika ileskorra da. Eta gu, hemen gaudenok, zuen aurka borrokatu ziren gure arbasoen gandik jaso dugu irrika hori. Beraz, berriz diotzuet, ez gaituzu engainatu, ez da engainatuko ere. Galdu itxaropen oro. Gure herria askatuko duen jende librea gara gu. Jende librea gara gu. Bakar batzuk gaude hemen. Baina askatuko dugu gure herria. Bai horixe. Hau etzan sozial imperialistan pausientzat. Zuen herrialdetako buruzagiek bidali zintuzteten ona gu errazago aspiratu, baztertu eta ezabatzeko. Gu bezala zuen herrikideen biktima zarete, baina batez ere gure borrero. Bide bakarra duzue zuen eta zuen seme-alaben betirako deserrotzea saiesteko. Euskaldunak izan nahi baldin baduzue, bildu guregana eta lagundu Navarrako estatua berreskuratzen. Espainolak, frantsesak bazarete, jakin ezazue imperialismoaren kalteak ez direla norabide bakarrekoak. Herri menperatzailearen existentzia ez da kolokan izango menderatuarena bezala, baina zapalkuntza sistema horrek barneko erregimenari, imperialismoaren erregimenari ere totalitario eta fascista bihurtzen du. Berriz ere Aginaga aipatuko dut. Espainian eta Frantzian despotismoa historikoki banaezina da nazionalismo imperialistatik. Liberal, sozialista, komunista eta anarkista nazionalen laguntzarekin modu txarrez irabazitako lurralde kontinental eta itsasoz araindikoetan tenplatu ziren, orain metropolia gobernatzen duten armaden sableak. Indotxinan, Algerian, Marokon, Kuban, Navarran, Katalunian, beren barne despotismoko kateak sortu zituzten. Beste herri bat zapaltzen duen herria ezin da aske izan. Kakotxak izten ditu. Bada, espainolak, ala frantsesak bazarete, joan Espainiara, Frantziara, eta borrokatu bertan gure askatasunaren alde, horrela zuena ere berreskuratuko duzu. Bueno, biztan da ez digutela kasurik egingo. Horregatik niretzat garrantzitsuena idatzi honetan da, lehen esan dizuelan askatasunaren kontu. Askatasuna ez da esplikatzen, ez da erakusten eskolan, ez duzu inor aske egin perorata bat, itzazpertu bat eginez. Edo askatasuna bihotzean duzu horrela jaio eta horrela ezi eta horrela zure arbasoen odoletik bizizadelako, edo bestela izan zaitezke espainol, frantzez, edo edozein, bueno, kalifikatiborik jartzen dizu. Gora Euskadi estatuta! Gora Nafar estatua! Gora! Ia
pasatu dugu itzulezinezko puntua, Hemendik aurrera hasi egin behar dugu eta askatasunaren bidean lehenengo urratsak egin. Bestela gureak